Bueno, denetik izan dugula uste dut, bertsolari batzuk oso, oso suelto, oso eroso kantuan, eta beste batzuk ordea, txapelketako formatu itxi horretan, ez du xamar edo beraien onena eman ezin da, ez? Alare orokorrean lau saio hartuta, nik uste dut maila nahiko ona egon dela, egon dira une oso dizdiratxoak, eta, eta kasartze handirik ere ez dut ikusi bertsolari bakar batengan ere, eta hori aipatzeko da. Lehenengo postu begiratuta behintzat, sorpresa handirik ez da egon. Hau da, aurreko urteko sei finalistak orain arte kantatutenak, amets falta da kantatzeko finalean, hor daude goiko postuetan, eta badirudi, Unai Iturriak utzi duen leku hori bakarrik dela jokoan dagoena, nahiz eta berez ez den horrela. Maialen Lujanbio eta Aitor Mendiluze esango genezake hola ustekabe handirik espaldima dago behintzat finalen egongo direla. Eta hortik atzera, ia lehen urteko finalistak edo aurreko txapelketako finalistak ondo da delako batuta, baina puntu tartea ere ez da handiegia, 700 da honen buruz daki, baina 5-6 buelta horren dabiltza, 700, 745 Gaztelu Mendiko okerrezpanago, 80-ekin dago agin laburu eta hortik atzera besteak, eta tartea ez da oso handia, baina bai atzetik doanak ondo egin behar du eta besteak gaizki eta hor dago pixka joku hori, ez. Gaiak pixka aipatzen hasita, gaiak orokorrean nahiko txukunak izan direla uste dut, kantuan egiteko aproposak, ofizioaren bat edo beste agian pixka bat traketsa, baina tira nahiko gai honak eta nik uste dut horre lan bat egiten dela gertzai taldean eta hori antzematen dela. Bai ala ere, azkeneko kartzelako gaia Durangoko adibidez eta aurretik Iruneko ere bai, bote prontoan, nahizta gai irekiak izan, bote prontoan burura niri behintzat aukera gutxi etorri zitzaizkien momentuan. Urte betez festarena Durangon eta Irunen pixka, sexua, ohea, argia, piztu itzali joku hori niri hori etorri zitzaian eta bertsolari gehienei ere bai bide horiek. Orduan, gai irekiak agian bai, baina gero bote prontoan batean kantatzeko aukera hainbeste ezintzen ditutenak edo paperean lantzeko bai euskarri pila bat, baina hori segundetan omitu erdian hor pentsatzeko eta historioa garatzeko euskarri ia bakarrera edo bidezen dutenak eta hor agian kritika ez, baina aipamena. Puntua baino gehiago nik uste eragina izango dezakela bigarren bueltan dauden lanak, ez? Puntukako saioa egoteak hor bai behar bada bertsolari nolabait momentu horretan igual arazi egingo die txapelketa bateko saioan daudela eta pentsatuko dute agian beste saio informalago batean daudela eta hor agian lotura horretatik askatzen baldin badira ustekaberako tartea egon daiteke ariketa horretan eta batzuk asmatu egingo dute, beste batzuk behar bada ez gehiegi eta hor sorpresak gertatu daitezke beste ariketa batzuetan baino gehiago nik uste dut. Eta hortik etorri daiteke desoreka ematen baldin badago, agian hortik ikusiko dugu.